Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Gora Kongo Bongo Dontxua. Honela espadut kandi erakartzen, jai daukat! Ea Donkey Kong presta zaitez badator? Aizu, kandi, begiratu! Lerdena, bai, liluragarria. Azkenean! Leonardo Tximinardio, bai zine izar distiratxu, talentuduna eta liluragarria. Lerdeiario batean nauka. Zer du nik ez dudanik? Ba, zine izar baten itxura ederra, zine izarren ospea, zine izarren dirua. Ni ere film askotan izan naiz. Larun bat arratsaldero zineko lehen hilaran jarrita. Tadi! Ez dizut ordaintzen txoriburuakin berriketan aritzeko. Ea, lanera! Alegia zerbait baliagarria egitera. Donkey Kong bezalako zine izarrek ez daukate lan egin beharrik. Bostaxola! Pakete hau bidali beharra daukat oraintxe bertan aire postaz. Horretan funkik daki. Zer egin behar dut bien bitartean? Oh, gauza bat baino ez. Lana! Funkiren hegaldiak. Funki, tximino virus segalari hori? Itxaron, amaitu dut. Amaia, zertzen nioen, kaskarintxo. Hauxe bidaltzean nahi dut. Amaitu dira behin betiko nire garraio hegaldiak. Kongo bongo handiari buruzko zine gidoia idatzi dut. Idatzi? Okerrezpanago, idazteak zera eskatzen du naita ez alfabetoa ezagutzea. Aizutxo, filmen negozioa ez da nire asmazioa. Filmak ikustera doa zirrikaz, neskak eta mutikoak. Arrazoi duzu! Ordaindu egiten dute filmak ikustera joateagatik. Ea, esaidazu, Funki. Zer behar dut nik zinemako mogol handi-mandi bilakatzeko. Lehenik gidoion bat. Casa Kongo Bongo du izena nireak. Komedia erromantikoa da, ekintzazko thrillerra, misterioa eta amodio historioa dauzkana zori gaiztoen filma erosiko didazun. Erosi? Dirutruk? Ez iruditzen, soinu ekoizle nagusiaren ohorezko laguntzaile ordainsaririk gabea. Oh, itzela. Ederki. Aizu, Bluster, zertan ari zara? Badakit, funkikatzak itxatxita utzi dizkizu. Kontua da, nire filmerako kokalekuen bilan nabilela. Zein film? Nire lehen film luzea ekoiztu eta zuzenduko dut. Egundu ez dute zer barregarriagorik entzun! Aizu, Donkey Kong, benetako film bat esan nahi du. Kaixo, kandi txora-txora egingo da. Agian filmean ateratzen banaiz, kandi txora-txora egingo da nitaz. Film bat egiten ari zara orduan, egundu ez dut entzun berri on pozgarriagorik. Ezin ote dut bake eta isiltasun apur bat lortu bi astakirten ontximinokeriak jasan beharrean beti. Blusterrek film bat egingo du eta neu izango naiz izarra. Izar distiratxu bat behar dut eta ez zoro morotzar bat. Film bat? Entzun behar izan ditudan txorakeria guztietatik horixe da eroena. Film bat. Txorakeriak. Aizu, Bluster, noiz hasiko naiz? Bihar eguerdian dira entzunaldiak, nire kontu gidoia, zure kontu talentua. Noiz esan du, eguerdian? Izan nahi dut izar, nire txia bainintzan James Dean edo Mr. Bean.
eta arrakastalar. Izar handien paretiz dizka, diru txamponak txautuz, hain zabar. Izan nahi dut zinemetan, Neu izarretan, izar! kandik ni ikustea dut irrika, autoko torean bizi eta azkar. Jendeak txalo berokan azanar, estrenaldietan nire izena ja. Izan nahi dut izar. Guztien idolo, nire txia oso. Izan nahi dut izar. Begira edo non naukazu ikusteko. Aldizkarietako aurpegi, festa saltxadenetako perexil. Izan nahi dut izar. Guztien idolo, nire txia oso. Izan nahi dut izar. Nahi dut izar. Jepa, Didi. Ikusgarria izango da. Blusterrek film bat zuzenduko du eta bihar dira entzunaldiak. Bihar? Aukera paregabea izan daiteke niretzat. Entxeatzera noa, abestu egingo du, tala dantzatu, auskalo. Zine izar benetakoen filma, banoa, Didi? Uarteari buruzko film bat. Badakizu zer esan nahi duen? Krispetak. Zera, esan nahi du, alegia... Krokoputzek jakingo du zer esan nahi duen. Guazen galdetzera. Jauna, aurre ikuskapenen arabera, uarteari buruzko film bat egiten ari da Bluster. Film bat? Jakingarria oso. Lan bikaina, Klump. Mil esker, jauna. Badakit zertan abilen buruan. Ha! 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 Lurraldea ikuskatzen ari da uartea bereganatzeko asmoz behin da betiko. Film bat diozu, bikaina. Aukera ezin hobea izan dezaket, bai. Adi. Zine izan distiratxu bilakatzeko! Horixe, jauna! Nik krokoputz izarrak diztiz egingo dut Blusterren filmean. Utzi bakarrik orain! Prestatu beharra daukat entzunaldirako! Prest lehen entzunaldirako! Ekin! Eten, aproposa zara paperarako urrengoa! Ekin! Haupa lagunok, egazkinez etorri naiz mendi Ez zurietatik. deitu geuk deituko dizugu, urrengoa! Urrengoa! Adi eta entzunarretaz! Egazkinera igotzen espazara gaur gauean damutuko zaigu benetan. Gaur espada bihar. Bi muskar ziztrinen trikimailuek ez dute piperrik balio mundu ero honetan. Jauna! Urrengoa! Ea bat, lehenik poematxo bat esan nahi dut. Zera, merik zeratxo bat dauka, alegia zera, bananatxo bat. Arkakusoek, zera, Urrengoa! Itxaron, ez dut amaitu, begira honi. Urrengoa! Itxaron, badut talentua eta eskarmentua. Urrengoa! Orduan, tximino galaia izateko gai naiz? Ez da ondakin nuklear ziztrin izateko gai ere. Tximinotzar ergel baten beharra banu agian nautagai ezin hobea zinateke. Ez dut sekula aurkituko galai nagusia. Non da errege itxurako eta bekoki nobleko izaki hori? Non arraio aurki dezaket pertsonaia liluragarri eta sofistikatu hori? Hementxe, jauna. Oh, bai! Bai! Zurea bai itxura, ahotsa eta estiloa! Berdean naizela, ahazteke. Berdea baino areago, nire galai nagusia zara! Bera? Hain itxuragabean naiz ni. Tira, ez da bidezkoa. Nik ez beste guztiek esku hartuko dute zure filmean. Hala uste duzu? Ondo da, Don Kikon! Papertxo bat eskainiko dizut, baina izorratzen badidazu, ez duzu hiri honetan sekula santan lan egingo! Mil esker, Bluster, ez zara damutuko. Aizu, Kandi, ez asmatu nori izango den Blusterren filmeko izar nagusia. Leonardo Tximinardia? Ez? Didi? Ez? Funky? Ez? Cranky? Et. Edi Jetia? Ez da ere.
Klump. Et. Zera kruxa? Ez duzula asmatuko esan dizut, neu naizela asmatzearren. Gaiztoaren papera egingo dut. Harrituta zaude? Oso! Diotenez, gaiztoen paperak eginez trebatzen omen dira aktoreak. Benetan? Wow! Harri eta zur nago! Eskadi ezazuket mesedetxo bat? Jakina? Irakatsi dazu aktore izaten! Zera, antzezpen metodoaz balia zaitezke? Primeran! Mil esker handi! Antzezpen metodoa, horixe! Eta zein da metodoa? Erraza da, filmeko pertsonaia gaiztoa bazara, gaiztoen antzera pentsatu eta hitz egin behar duzu, pertsona gaizto bilakatu arte azkenean. Gogoratu zun lagun gaiztoena, ez ala krudela izketan traketxa. Hange papera egiteak, zertzen zaitu antzezpenean, gaizto bilakatu arte azkenean. Itzak begiak gaizto, ibili joka gaizto. Ankerrak dakar, izatea zakar. Ibili joka gaizto. Gezurti eta lapur, iruzurgile, hain maltzur, saltza martxan beti sartu, riko egin ezena izondatu, narratx izateaz nago arro, gero eta gaiztoago. Lapur gezurteroa, maltzur petoa, gaizto izateko sartuaren kolkoan. Itzak begiak gaizto, ibili joka gaizto. Ankerrak dakar, izatea zakar, ibili joka gaizto. Ea, ekin! Munduko errege naiz, baita Kongo-Bongokoa ere! Eten! Beti bezain zoragarriaritu naiz, ez da? Zera nahi dut, zerbait ikusgarriagoa, zirraragarriagoa. Zuk neska hori maite duzu munduko beste dozer baino gehiago. Baina ez da egia, ez dut bat ere gogoko. Aizu! Pentsazazu, munduan gehien maite duzu zerbait dela bera. Kristalezko kokoa, adibidez? Horra zure motivazioa, kristalezko kokoa daukazu aurrean. Arrazoi duzu, ez dago ezer roberik. Tartetxo bat ardezaket, nire pertsonaiaz jabetzeko? Jakina! Amabosgarren teika! Aizue, musker maltzur pare. Ezin alduzue zer hobeagorik egin. Zure aginduetara, jauna! Barkatu, nagusi. Aizu, non da krokoput? Neu izan naiz. Zeu izan zara? Nire pertsonaia lantzen ari nintzen, uarteko gizatxarrik gaiztoena oinarri harturik. Krokoputz, ze iruditzen? Tira, ez dago gaizki, baina... Aizue, musker maltzur parea, ezin alduzue zer hobeagorik egin. Ez zara aritu krokoputz bezala. Aulegi, nortasunik gabe. Amfibio burupotolo ustela, ni naiz krokoputz! Utzi behingoz ni imitatzeari, edo metalak zerratzeko erabiliko zaitut! Utzi ni imitatzeari edo metalak zerratzeko erabiliko zaitu. Ene handikote lasaitu zaitez. Kandi txunditu nahi horretan, krokoputz baino krokoputzago ari zara jokatzen. Eraman hemendik sasi komiko hori eta landu biokurrengo agerraldia. Hamargarren teika! Konturatu zarete, uarteko denak filma egiten dabiltza buru belarri eta inor ez da kristalezko kokoa zaintzen ari. Bani bai, eta badut plan bat. Ederki lagun, landu dezagun agerraldia berriz ere. Ea, filmatu! Kristalezko banana, nirea da! Ez duzu hori esan behar, Donkey Kong, baizik, kristalezko kokoa nirea da. Baina nik ez dut kokorik nahi, bananak baizik. Eta horra nire erreguen emaitza. Bananak, bananak, bananak! Donkey Kong itxaron!
Agerraldi honetan, kristalezko kokoa lapurtu behar duzu zeu zarelako. Uarteko gizatxarrik gaizto, zital eta doilorrena. Horixe bera, horixe da zure motivazioa. Motivazio eta madarikazio. Gauza bat da nire pertsonaia eta besterik naiz ni. Hor konpon. Argiak, kamera, ekin! Kristalezko kokoa nirea da! Eta orain neuk gobernatuko dut mundu osoa! Kokoa ez dago! Jakina, nola egongo da ba zure pertsonaiak lapurtu duta. Amaitu agerraldia! Ez, kristalezko kokoa ez dago! Ez da haren arrastorik begira! Eten! Aizue, zergatik begiratzen didazue niri? Ba, zeuk bakarrik konturatu zarelako kristalezko kokoa ez dagoela? Eta zeu zara uarteko gizatxarrik gaiztuena azken egunotan. Zuk zeuk aitortu diguzun bezala. Antzesten ari nintzen, baina ez dut nik lapurtu. Ez da? Kristalezko kokoa lapurtzen saiatzen den tximino oro, komunitatetik kanpo zigortzen dugu. Hortaz, mendizurietara erbesteratu behar zaitut. Antzesten bainoen nintzen ari. Zinei zarbilakatu nahi nuen zuretzat. Ez didazu sinesten, txikito? Zera, izar nagusia nahi zaraindik. Hau ez da bidezkoa. Sekula ez diot kalterik egin inori. Auts! Ez naita. Edi Jeti, begira idazu. Kristalezko kokoa lapurtu duenaren itxura aldaukat. Gaiztoa ematen aldut. Barregarria! Gaiztoa ez? Barregarria? Aizu, arrazoi duzu. Oso barregarria. Barregarria! Nien naiz gizatxar bat. Gaizto papera antzesterari nintzen. Taldekoei esatera noa. Benetan nor naizen jakin behar dute. Bereziki kandik. Bluster! Dena azalduko dizut! Ez Bluster? Ez beste inor? Aizue, hemen ote daude gorderik nire agerraldiak. Kristalezko banana nirea da! Ara? Neu naiz! Eta horra nire erreguen emaitza! Azkenean nirea da! Oso osorik! Honetaz tutik ez dakidanaren plantak egitea izango da nire antzezpenik onena! Horixe ez dudala nik lapurtu kokoa, badaukat nola frogatu! Oh, ez! Akabo nire froga! Ez badut! Esan, Funky, zer da honena gidoilari lanean? Hauxe! Oi! Aizu, Funky, zera galdu duzu? Alegia, inork ez badu idazmakina baliotxua nahi neuretzat osorik. Zeuretzatxo, berridatzi hau, berridatzi hori, txo. Aurrerantzean ez dut oker bat bera ere berridatziko. Lastima, Blusterrek zera... Nik nauk beste agerraldi bat behar dut. Ba idatzi zer horrek, idazle honek kitxo egin baitu, behin betiko. Ondo da, baina zure idazki ondarrak erabiliko ditut. Didi, laguntxo! Zera, Didi tximino txotxolo, bildu denak urrengo agerraldirako, ahalik eta bizkorren garestia zeratzen ari zaiteta. Ondo da, baina oso merkea da atsegina izatea. Atsegina izan naiz, Bluster bezain beste. Ez dago esan beharrik. Irentxi egin du, antzesteko gai naiz. Idazteko ere gai banintz. Ez dut ulertzen, ez algenuen ba filma amaitu. Blusterrek esan du agerraldi hau eranzteko benetako maizulana izan dadin. Non da Bluster, bide batez? Prestatu filmaketarako denok, denbora zera
da! Dirua? Hain zuzen ere, zuretzat idatzi dut agerraldia, krokopuz benetan nolakoa den uziko du agerian, zindakizu. Tira, ala bada nik Eta zera. zein da nire motivazioa agerraldian? Miresle bat duzu, zapaltzen duzun lurzorua gurtzen duen norbait, baina gaiztoa izan da, ezin gaiztoagoa. Eta orain, zera erakutsi nahi dizu, bera ez dela zuk uste bezalako tximinoa, eta jabetzen zarenean, jan egingo duzu musuka. Zera, ez dator horrelakorik gidoi horrietan? Azpitestuan dator. Nor bere lekuan? Eo, ekin! Benetan maiteko baninduzu, sotoan daukazuna erakutsiko zenidake. Bihotz ez maite zaitut. Parez zabaldu dizut bihotza. Baina ez zure sotoa! Ez negarregin, lastana. Ikusi zuk zeuk. Ez dut hemen ezer zu baino maiteago dudanik. Espada. Kristanesko kokoa! Nik zera nork idatzi du zaborreria hau. Jauna, larrialdietako ebakuaziorako prest berehala! Nirea da! Donkey Kong! Donkey Koncho! Banana sarta! Arraioa, Donkey Kong! Barkamena eskatu beharko genizuke guztio. Ez kezkatu, segi filmatzen. Ene lastana, gogoan izan beti Kongo Bongo. Donkey Kong, zertan ari zara? Honi esaten zaio antzestea! Eta orain, jaun Andreok, estreinako emanaldia izango dugu Blusterreko izpen eta ikuskizun konpainiaren eskutik. Kasa Kongo Bongo! Ekoizle eta zuzendari gisa berriz Bluster! Ikusten gidoilariok ez dugu piperrik balio. Hasi emanaldia! Benetan maiteko baninduzu, sotoan daukazuna erakutsiko zenidake. Bihotz ez maite zaitut. Parez zabaldu dizut bihotza. Baina ez zure sotoa! Oh, primeran! Primerako kritikariak.